Kolombia munduko herrialde ederrenetako bat da bertan bizitzeko. Ordea, indarkeria dela eta beren etxeetatik alde egitera behartutako pertsona gehien dituzten herrialdeen artean ere badago. Bakearen bidean urratsak egin diren arren, oraindik ere talde armatuek nahita ezko leku aldatzeak, sexu esplotazioa, bortxazko lana eta giza trafikoa eragiten dituzte. Balzenekien lotura bat dagoela indarkeria horren eta gure kontsumo ereduaren artean. Urrea da lotura hori. Metal preziatu hori bitxietan eta lingoteetan dago. Baina baita zuk beti eskura duzun gailu batean ere. Zure telefono mugikorrean alegia. Mikrotxipak lotzen dituzten zirkuitu inprimatuetan erabiltzen da urrea. Kalkuluen arabera, Kolombiako urre ekoizpenaren 180 legez kanpokoa edo arautu gabea da. Horrek erraztu egiten du kriminal taldeek urrea beren burua finantzatzeko, kontrabandorako eta dirua zuritzeko erabiltzea. Talde armatuek milioika dolar irabazten dituzte urtero urre merkataritzari esker. Baietz asmatu horrekin zer erosten duten. Horregatik esaten da urrea gatazka mineral bat dela. Guk konturatu gabe eta nahi gabe bada ere, indarkeria hori areagotzen laguntzen dugu, eta hortaz, amaitzen ere lagundu dezakegu. Alboan gobernuz kanpoko erakundean proposamen bat dugu, ordezkari politikoekin, administrazio publikoekin eta enpresekin harremanetan jartzea, gatazkarik gabeko teknologia nahi dugula eskatzeko. Bisita ezazu irubebikoitza.gatazkarikgabekoteknologia.org webgunea eta sinatu. Birzikla ezazu zure mugikorra. Eman laguntza ekonomikoa.